Iraiak 8, Donostia, estropada eguna. Baina, estropada eguna? Milaka gazte independentistak Donostiako kaleak hartu zituzten independentzia aldarrikatuz. Ernairen aurka Espainiar estatuak abiarazitako operazioa salatuz eta Euskal Gazteria independentista kalean dagoela erakutsi. Baina, zergatik independentzia? Merezi dugulako. Azkenean nazio bat gehalako, berri bat gehalako, batuta gaudelako, eta merezi deulako hainbeste zapalkuntza eta geho. Euskal Herria sozialista eta feminista bat lortzeko. Eta hori, sin más, bakoitzan borrota eta gure herriko oinarriek eskatzeko eta sin más, nakizuan galde zuan erantzun hori, bai. Kultura propio aukeulako, identitate propio bat, eta gure herrixalako, da espainolak etorri zian gu konkistatzera, da gure lurraldia da. Argi geratu da, no? Euskarak bizi bar badu, Euskal Herriak independentzia beharko duelako. Klak bezalako jendea izateagatik independentzia. Gora osakidetza. Buenas gorenas. Ez delako Espainian menpeo nahi. Zergatik independentzia? Eta zergatik ez. Iraiak 8 Donostiara, bat eginez independenziara.